Laket musika taldea, ez? Musika talde bat sortzeko prozesua pentsatzen dut ez dela egun batean egingo. Musika talde bat sortzeko gauza ezberdinak egin beharko dira, pauso ezberdinak egin beharko dira. Laket musika taldea duela dozena bat urte edo sortu zen gutxi gora bera, baina laketek baldu jaiotze egunik. Ez, jaiotze egun zehatz bat ez daka. Zuk esan duzun bezala azkenen prozesu bat da, pixkanaka doan gauza bat. Guk lehiaketak utzi genitun, erabaki genuen ja, fase hori amaitzia, eta pixkanaka nahi genuen erromeri mundua eskaini, eta pixkanaka hasi ginen trikiti pandero bajua. Gero handi pixkatea, esan, zeatik ez bateria. Eta handi pixkanaka gitarra, eta duela 5 bat urte tromboia eta trompeta sartu zian, eta horregatik esatet ez daka egun zehatz bat, prozesu baten baitan junda. Hala, pentsatzet ez, musika talde bat sortzen duna musika zale izango dela, txiki-txikitatik musika munduan ibilitakoa izango dela, zuek adibidez ez, musika eskolara joan altzineten? Bai, Ni txikitatik musika eta gatzen ez osaga hemen ingurukoa da, eta bisitatzea guten nintzen bagoitzen, txaranga oso baldin bazion, behirakatze ginen da. Eta ze instrumentu ikasi zenuten musika eskolan? Ni musika eskolan ez naiz zuzenki ibili, ni ibili naiz trikitixa eskolan, Bilabonan, garai baten Martinek zaukan, Jesus, esangoet, zaukan eskaintzezun zerbitzua, trikitixana, eta bertan hasi nintzen, pixkat utzi zunean Kristina Solano eta Xabi Solanokin jarraitu nuen, baina musika eskola baten hor gero instrumentu bat aukeratu beharra eta ez nuen eukizu zenen trikitixa aukeratu nuen, eta listo. Trikitixa aipatu duzu, trikitixa aukeratu, aurretik ere aipatu duzu, lehiaketetan parte hartu zenutela, 2004 urtera arte. Kontatu diguzu trikiti lehiaketa horiek nolakoak diren, bentsat plazan txiki-txikitatik ohitu zinaten. Hori bai, azkenian dia 4 pieza jo beharrak, trikitixa porrusalda fandangotaren jarina, eta prozesu hortan zaudenen asko dedikatzea 4 pieza horiek etxian ensaiatzea, eta gero lehiaketa guztik bezala, bere urduritasunakin, tablado gainean, jendean aurrian egon behar hori, eta prozesu gorra, baina aldi berian politia. Eta 2004 iritsizten esan zenuten, oso ondo, lehiaketak oso ondo orain arte, baina beste pauso bat eman behar dugu. Nola erabaki zenuten pauso hori ematea? Azken batean txapelketakin batea hasi ginen hori, elkartetan, herri txikitan eta soinu eta panderokin erromeritxuak ematen. Eta hortikan ikuste genuen txapelketa bakarrik ez dela trikitixa, ez? Erromeri munduare gustatzen zitzaigula eta pauso hori erabaki genuen ematea. Nahikoa egin deu txapelketa, guazen zen beste enfoke bat ematea gure ibilbideai, eta hola esin genuen. Eta hor joan zineten, aipatu duzun bezala instrumentua gehitzen, ez? Nola joan zineten, nola erabakitzen duten ze instrumentu gehitu, lagun gehiago elkartu zineten, nola erabakitzen da lagun gehiago elkartzea, zinekin kontatu, ze instrumentu aukeratu? Pixkanak, azkenian hasiera baten hastezea errepertorio esango dugu igual tradizionalagokin, fandango tarina-harinak eta baltsak eta gixoitako kontukin, eta esatezu baju bat oso importantea da basea emateko, eta dana. Eta gero repertorioa ikustezu beste zerbaiten bila nahi dezula jun, da orduan repertorioren arabera instrumentu txertatzen hastezea. Eta laguna nola aurkitzen dira, ez? Musika taldea osatzeko, ze importante izango da, lagun honak aurkitzea? Pixkanak hasi ginen, zigorrek basteron egiten zuen lan, han juntatzen zian ikasten instrumentuk, eta hortikan hasi ginen bateri batetik eta zigorren bitartez bateria. Eta gero pixkanaka sartu zen Jon Mari, behasain, esne beltzan joten duna, eta bere ordez dakau isak, eta hola, pixkanaka jungea jendia lotzen. Garai hartan oso modan egon ziren, batetik Maixa eta Ixiar, Alaitz eta Maider, trikitixa mundu hortan entzutetxoak izan ziren, plaza asko egin zituzten. Horiek altziren zuen ereduak edo zein zen zuen ereduak garai hartan, hasiera hartan? Asko izan dira ereduk, ni ez naiz atrebitzen bat esaten ez, baina ni oso zalea izan naiz tapiana, tapia eta leturian oso zalia, baina etzakit, nahi gehiago Maixa eta Ixiarre baina Alaitz eta Maider erreferentezian, baina gehiago etzakit, gozategi eta tapia eta leturia. Behin musika taldea sortuta, lagunak elkartuta, tresneria lortuta, pentsatzen dut oso importantea izango dela ensaiatze hori, hasiera hortan behintzat. Ze baliabide zenuzkaten hasiera hortan ensaiatzeko?
Ziren ez geneukan. Hasera baten goatzen ez, nire etxeko garaje baten, osea, etxeko garajien hasi ginela, baina, bueno, ja jendiak gerotak gehiago zan neurrin taldian, zehingo, eta, bueno, Osabak 3 dauka pabelloi bat, eta, bueno, berai eskatu genion baimena, eta berak, eskuzabaltasun guzti jakin, usteigu bertan ensaiatzen dagoain, ensaio gunea edo hori dakau, 3 pabelloi bat. Zenba denbora pasatzen zenuten ensaiatzen hasiera hartan? Edo nola hasten da ensaiatzen, lehenengo pausoi nolakoa dira? Hasieran denok ez dautzia, ze mailatan gauden denok, pixkanaka hastea, eta, bueno, hastian behin behintzat astero gelditzen ginen, osea, astero. Baina, ensaio guztik ez dira berdina egitelaten. Segun ze objektiboekin guazen ensaiatzea, adibidez, baldin bazka finkatuta kanta batzuk, eta horiei buelta eman, da behin ja errepasatu dituzula, eta ensaio bakarrik handi joa batzutan. Bestetan trabatzen daizu zati bat, kantan zati bat, igual nahi etzaidateatzen zati bat, hortan eskuzabalak gala esan lehike ez, elkarrekin lortu eta... Pazientzia asko, ez? Pentsatzen dut, pazientzia izango da horrelakoa. Horretan ensaio guztiak ez dira igualak. Orduan, batzutan dena primeran edatzen zaigu eta bestetan Azkenen tandea famili bat da. Elkarrekin denbora asko pasatzen duzu, ez? Hori da. Astean zehar. Azkenen famili bat da, eta familitan bezala, egun batzuk izatea oso alaiak, eta beste batzutan, trabatzen dianean gauzak edo zure helburuk ez dituzunen lortzen, baina gero horreotegea, elkar babesteko eta kontsola eta berriz aurrera segitzeko. Ez azkenean, ensaio bat altzezu pasa, 2 minutu izango balia bezala, eta beste ensaio zuzen zo esaten, bukatzeko gabaila eta etxean joa. Eta entsaio horien ondoren, lehenengo kontzertu ere txiko zan, ez? Zein izan zen lehenengo plaza, laketen lehenengo plaza? Zehazki ez daukat akordun laket osua. Zugo batzetan lehenengoan nun izan zen nun? Lehenengo aldiz jo nula laketekin jo nun lehenbiziko aldia, nahiko izan zen bomberoko errati bateako inbarretzala zehoz eta... Igual bomberon danok, zazpilok, igual izango zen, bai. Eta nola goratzen duzu egun hori? Urduritasun bereziarekin, o...? Ni lehenbizikoa zen hauekin ensaiatzen da horrendu nintzen, baina hauekin lehenbiziko aldia juten nintzala, bombero entzun da nahikan, bombero, baina ikarri ondo pasan, pixatean da dena errexotatzea. Ondo pasan, no? Hori lehenengo kontzertuan, arrezkero makina jo dituzue, kontzertu pila bat jo dituzue, zenbakia esatea ez dakit, jakingo zuen, baina egundak izango dira, milaka ez badira. Imaginatzen zenuten hasiera hortan, 2017ko laketa hau? Ez, hastezea pixkanaka, lehen esan bezala, plaza batzuk ingoiteu, hori jarriko du helburu bezala, ondo pasatzia, eta oaingo helburuare hoxe da, jutegan plazetan ondo pasatzia. Eta, baina, nik ez nuen espero bentsat. Gehien bat ez ondo, jutezean lekua, ez disgustua jutia, azkenian zu gozatu ite batzu, berandonake gozatu ingo, eta gure intentzioa nik uste hori dela, ez gu guztua pasa, eta behin gorandonak guztua pasatze bau, segurunak berandonake beharki pasakula. Hemen nahi laket gora, laket bera, laket ezagutzen nahi baina, laket ezagutzeko honena berein kontzertu baten zati bat ikuste izango da. Berein nolako musika egiten duten ikusi eta entzun dezagun. Hortxe ikusi dugu ez, laketen kontzertu baten zatia, azte giroa, zeukatena kontzertu hortan, ikusten dugu ez, kontzertuetan giro bikaina sortzen dezutela eta zuek aipatu dezuten bezala, ondo pasatzea goian eta behian dela garrantzitsua, bai estenatoki gainean da azpian. Nolako dira kontzertu horien, nola pasatzen dezuek? Kontzertu guztik nik uste ez zila berdinak ez. Leheno aipatu duen bezala ensaiotan batzuk geharki jutei da beste trabatuk, kontzertuetan
badia trabatzeianen kontzertuke, da hoi eamaten jakinezkeo, ondo, ondo joazten kontzertuko goza, da. Hor gora notia. Bai, eta egia esan, batzutan egia da publiko jende asko ez baldin badore, ze hori realitate bat da, osea, ez deuen gainauko, realitate bat da, igual jende gutxi aurrian jotzea, baina guk hoien normalen giro hona eukitze dugu, eta orduan pasatzen dira, eta eramangarrik izatea, eta guk behintzat erronka hori eukitze dugu dakiguna eman, eta gero aldan neurrin ondo pasa, eta listo. Maitana esan duen bezala, beran ez baldin bakazu, euskia, xikentek egia esan gu, baina ez baldin bakazu... Denetariko plazak, ezagutu goi duzu, ez dakit du jotzen duzuen. Tokatu daiteke plaza bat bete-betia, da esazu, venga, aurrea. Eta errexin, da beste plaza bat ez da hola askoik, baina esazu, goran festa ingo dago. Da festa idezu gora. Guk plazako festori ezagutzen dugu, gutxi gora bera nola pasatzen duzuen, ze giro jartzen duzuen, baina kontzertu horren aurretik importantia izango da aurreko lan hori. Noiz hasten da zuentzat kontzertu bateko eguna? Ja hasten da, joan behar den ordu batzuk lehenago, probak itea, lehen aseretan, gu geneukan ekipua, orduan guk eraman behar genuen ekipua, guk montatzen genuen, orduan ja ordu batzuk lehenago joan behar izaten genuen. Egune ja dakagu, alkilatzen da ekipua, bertan joten dira, eta guk joten gara, igual 3 ordu lehenago edo 2 ordu lehenago, froga bati normalena faldu, eta gero. Gau ez, pentsatzen dut gehien parranda giroan edo lan egiten ez dutela, gau ez. Normalian gau ez. Parrandan ordutegi hori, kontzertuan ordutegi hori, zenbat denboraz jotzen ez dute, iraupena zenbatuk ezaten du laketen kontzertu batek. Denak ez dira berdina izaten, izan daike Bi ordukoak eta gero gure zean behintzat, gure repertorioa 3 ordu terdikoa da. Erreportoria ipatu duzu abestiak, ez dakit aurretik aukeratzen diren, ez ordunetan jo, giroan arabera, jendean arabera, jendeak eskatu egiten du, ez duen eskatzen, nola erabakitzen da zerretan noiz jo? Hori, beti jendian araberare bai doa, jendia zuk esan duzun bezala batzutan kanta zuzenian eskatzen dizuen, mesedez jo hau, mesedez orduan pixkanaka jutezea egokitzen badaun publikoen arabera edo behaiek dauzken momentu hortan nahiak. Zu gizabezu planifikatua orden bat, baina gero beti dut zaizu bat ematen ezu, zean urte betetzaia jo hau, ez da ize... Exigente ezatea la publiko, asko eskatzea da. Gure parrandatan da egon geha eta beran egon geha eta nik eskatu izan ditut beste talde dita, hasi que normalena da eskatzia azkenian guk ezun kanta ez, jotzen egia ikuste zuten eta igaidala jotzen, eta zu, hau eskatuko dira, eta normalen ez di astu nahi izan. Ez. Gaztetxoak, ez horren gaztetxoak, helduagoak, nolakoa da laketen publikoa? Denetik esango nukenik. Nik ikusiet, diferentzia nabaitzet, adinen tarten, danen, eguneko parranda bat danen, edo gaueko parranda bat danen, gaueko ordu bat erditan, ordu bitan, igual etortzea izu, 17 urteko, 18 urteko mutil neska bat, da gero bai, nik nabitzetena, egunarriko kontratu festa atan, bai etortzea jala, pixkat heldu godianak. Bai, egian bariedade pixka dakau. Ez dakau, zehazki, 15-20 urte bitarteko gaztiak dauzkau. Esan dana, segun zen nun, ze ordutegi da. Ze lekutan, da zen... Hor, estenatuko gainetik gauza bitxi asko ikuste omen dira. Ez da egite hor zuek gauza asko ikustako izango zedate, baina hemen gure arte, nola kontatu daiteken zerbait, Zer da ikusi ezen gauzaik bitxina? Gauzaik bitxina? Joe. Atentzia eman dizuena. Nik gratzeintzian, normalen, jabadia, otatu jotze dura, bergaran, Samartzi almendia. Oso kuriosua, zu gutezea atzalden jotze zu, normalen egualdi hona egiteu, da jendia bazkaltzea jotea, sokatira jotea atzalden, gauza diferentek, da gero gu jotze du, eta gukea azkenak gero txarangak ingizte jalako herrira. Da, bai aurtego Samartziago zean, tipo bat igozan, da, bukatu genuen, da, nire neskandako, sentitzea argilatak du, eta kontatu nintzen, ez zala ez bere neska, tipoa igozalak gora, eta
Horako izango dira, maitasun deklarazioa. Bai, hortaxe ninduan, nik batzen ez hola txokatu zian gauza bat, ni ez neon, pelikuletan da ikusi, baina esaten nana zuzenean ez, eta Elgoibarreko emanaldi batean, igozan gizon bat, eta eskatu zigun Pirritx eta Porrotxen maite zaitut kantuak kantatzeko edo jotzeko, beak beren eskari eskaintzeko, eta nik gozan deklarazio baita, maitasun deklarazio baita eskari. Bai, oso kuriosoa. Fruitu asko eman dituzuen lanak. Ez dakit, baina, bintzat, kuriosoa izan zen, parre gure eman ziren egia esan. Laket musika taldea festarekin lotzen dugu, hitz batean esan da. Urtean zer ez dakit zenbat kontzertu ematen dituen Laketek, festagiroan gehien bat izan da udaberritik udazkenera pentsatzen dut. Kontatzea aldezue, urtean zenbat kontzertu, noiz ematen dituzuen? Ez, nik kontauta ez. Kontu ez dute ematen, egia esan. Baina hori da, sasoia azkenen da udaberritik udazkenera, eta, sasoia, ez ditut zehatz-mehatz ez ditut kontatzen, baina bai da egia dazkaula ja urteroko plaza batzuk, eta, horiek ja badazkagu eta, errespetatzen ditugu. Ze normalen urtetik urterako saioak izaten dira. Normalen, temporada bezala jarriko genuke ez, izatela zu esan zuen bezala, epe mugatu baten edo. Gero, noiz behin katatzea epoitatik kanpo eta horiek gustatzea. Aste burutan ez, pentsatzen dut, parranda giroan, uztailean abuztuan agian astean zehar ere bai. Bere nekea ekarriko du horrek? Bai. Nekea, nola esateko ez, gustoko lekun aldapaik ez, baina azkenen bai bukatzezu, esadezu bukatu da nian dena, esadezu, oain... Lan alda, Laketen jotzea zuen kontzertu horiek egiten txaiatzea? Lan gustagarri esan honegenik. Gustura egiten dela. Baina lan bezala hartzen duzu, ze zure erronka da ondo, responditzia eta gustatzen zaizu zure lan hori ondo itxia, orduan. Baina bai egia da gero askotan kontzertu bukatuta zuzenen lanea, guaz, 2 ordu loinda edo 3, edo batzuk bat... Nik zueltiak gaten lankideekin aldatu ditet, turnua, astean zehar gaur goizez, harta gauen jotze eta bihar nik sueltiaga da baina bai ikusi dutela... Uztartzeko ez, pixka nola moldatzen duten taldea, lana, familia, ez? Hainbat gozte izango dituzten, nola uztartzen da guzti hori? Organizazioakin, ez? Azkenen saiatu dana lotzen, batzutan errezago, besteatzutan zailtxuo, baina, pixkat lehen esan da, bezala, gustatzen zaizun gauza bat baldin bada saiatzen denbora ateratzen. Hemen gara Laket gora, Laket bera ikusi ezagun Laketen kontzertuaren beste zaditxo bat, eta dantza pixka bat egiten dugu. Laket musika taldea ezagutzen ari gara gaurko hontan, kontzertuaren zatexo bat ikusi dugu, eta Iñaki eta Maitan hemen dauzkagu taldeko kideak. Laket gora, Laket bera, Laketak dagoeneko urte asko aipatu dugu, Laketen traiektori hortan, bizitza hortan, bilakare hortan, etapa ezberdinak banatu aldaitezke, nola banatuko zen dituzkete? Zeran esaten dana, igual piztina jauzi hori, erabaki hartzia, lehiaketak utzi eta sartzea, hori. Talde bat osatzeko zean, eta bat izan daiteke astapen hori, sorkuntzako astapen hori, taldea sortzeko fase hori, eta gero pixka repertorioak erabakitzia, gero ikustia Iñaki eta Beñaten inkorporazio hori. Ne aldetikan, etapak... Aipatu edazu pixka behan dugu sartu zinela taldean, ez? Nola sartu zinen, nola bizi izan zen hori? Ni sartu nintzen, ni nebilen Erraniko musika eskolan trompeta ikasten, da enekan jotzen honbetako umen bandakin, umen banda, lekuzkanpo ikusten nintzen batean, da irakasleak Jon Mari zautzezun, berarekin jotzen zuelago, eta harek esan zian, Laket aldean haize batzuk aurretik bazeuden, nik ezautzen dut Moneo Tatoal, da hoien lekua, esatea hoien ordezko bezala saltzeko, da ni sartu nintzen, goatzen naiz lehenbiziko ensaioa, pixka lotxatuta bezala, da
Belaxe oso harrera hona intziaten, da oso guztua lehenbiziko ensaiotik ja. Eta gero ja iritsi izan, bazen esatean ere kidea ez, beti nire ondon da hona eta Beñat Larra hori. Da horrekin belaxe kriston konfiantza hartu nun, da nire etapa eukiko lituzke bi fase bezala ez, adaptazio fase hasierako bat, nun zure burua aurkeztu behar dezun eta hori, eta behin ja denekin konfiantza du da, denok batera aurrera botatzeko. Egun errotuta dagoen ez, talde bat da ez, egonkortuta dagoen talde bat, lan asko egiten duena. Bai, egonkortuta gaude, gustoa gaude, denok oso ondo eramategia. Lehen komentatu duen bezala, famili baten gertatzen bezala, badaude batzutan gora bera, baina azaleko gora berak izatea. Eta askotan hori, igual nekiak eta eramandako gauzak dira, baina bestela oso ondo eramategia, oso giro ona dakau eta oso gustora. Beak esan duen bezala, lehen esadezu famili bat bezala gara, hasieran sartzea, tipo hau... Famili baten sartzea ez da erraxa, ez? Hori da, azkenean adaptazio fase bat gazu ez, eta sartzea, tipo hau, bazilatzen nahi zait, azkenean parro batzuk egite dituzu eta beste bat gehiago zela sentiarazte izute belaxi gaina. Zuen repertorian beste talde batzuen abestia jotzen dituzue, baina zuek ere eta abesti batzuk egin dituzue. Bai, Tolosako txoznetarako egindakoa, maiatzean Tolosan egintzen Euskararen aldeko flashmoberako ere egintzen duten abestia. Sorkuntza lan hori, nolakoa da? Gogorra. Sorkuntza lana guztia bezala ez, eukira dezu momentu zehatz bat, zuri interruptoria gola izan, da etorrin bat zaizu, askotan denon arten, ensaiatza gute garen ez gehazten, gaur gutxitan din izan dugu, hasiko gemendikan ez normalen baten batek, zazpitako egozeinek proposamen batera ematen du, ikusten du, jotzen hastea. Ez da, abesti bat egin behar dugu, eta nola hasten da abestia egiten? Zeran ze lortu nahi dan, ze helburu dakaon, edo giroa ze giro nahi zu lortu, jendeak nola nahi zuen erantzutea. Adibidez, txosnetako kanta bat zehatzen, aurrena etorri zitzeguna zen, txarangeo inauteriak lotzeko, dantzagarria izan bertzula, bals bat. Ez genula, edo balada bat ez genula ingo, orduan pixkat, segun zein dan testu ingurua, horren araberare etortzen zaizkizu aukerak, ez? Nundi jo gutxi gora bera. Nola definituko zen laket taldea, zer dugu jarriko zen dizkiok ere? Ni nahiko fresku esango nuke gala, ez? Bai, barrun gauden ontzago gutxienez, gustora aitzea, ez? Gero, kanpotikan, aitzei duzun zeak, gomendioak eta beti ondo hartzei duzu, hobetzen saiatzea zea beti, baina freskoa. Barrutik behatuta fresko ikustea da. Trikitixa mundu aipatu dugu, zuek plazaz plaza ibiltzen zarete, plazetan ez dakit, krisi dagoen, gazta jende gutxi ikusten dezuen, nolakoak dira Euskal Herriko plazak gaur egun? Niko hain baino gutxigo ikusi dut. Bizitu dut jende gutxigo egotea plazan. Nik uste guen berriro badatorrela pixkanaka goraka, eta olatu hori ere aprobetxatu behar dela. Hore, nik uste generazioen araberakoa ez, ni batzen naiz, kontzertu askota joan izan naiz, 12 urtekin nola, eta esan, entzuten naizea, eta ez la jende asko egin guru, baina zu guztua zaude. Gero beste kontzertu batea jotezea jende asko dola, baina zu ez zaizu azkenian kontzertu bakoitza berezia da, ez? Bere ezaugarrik dazka, eta nik maitan egin bat dator, ni ikusi dut kontzertu jende gutxikok, eta gaur egun ez dut horren gaizki ikusten panorama. Euskal musika egintza, oso esparru zabala da, estilo asko daude. Nola ikusten duzu Euskal musika egintza hori? Leheno nik uste, ez da, adin diferentzia da hemen txikila, baina nik batzen naiz, irratin da gehiago jatzen zuela, irrati batzuk gaur egun atzeue musika komertzial totala, da bertako taldei diezti eta horren beste espazia oso ona, bertako taldei diezti eta oso trampolina hondilik jartzen.
Bai, bueno, nik uste hori. Euskal taldia, bakigula euskal egoera zein dan, ze zabalkunde daun, eta bueno, horren arira, ikusten da, oraindik lan asko akaulaiteko, musika munduan laguntza behar dela, nahiz eta eskualdeko irratik eta telebistak eta laguntu, oraindikan igual potente guadianak hori komertzial eta joten duela. Baina, bueno, nik alde batetik bai daukat pozak gaur egunen adibidez Untza bezalako talde bate otia pilian eta esatia, behintzat euskal musika edo euskal kantuak hor daude. Ezta? Esatia da, Euskal Herriak ez dela oso ondia eta alare asko atatze dela hemendikan. Gero ze helburu dazkan talde bagoitzak eta zer, baina nik uste txiki gala, baina asko gala. Eta orain kate motzean lotuko ditugu Iñaki eta Maitane gure testeko galderak erantzunez. Eta orain Iñaki eta Maitane kate motzean jarriko ditugu. Galdera hauek motzean erantzun barrekoak dira. Musika talde bat. Olkia Gordaineta. Ertzainak. Abesti bat. Egunero. Abesti bat. Aitor Mena. Iratzargailuan daukazuen kantua. Pi. Kotxean, CD ala USB? CD. Zuen Walmanen utxik egiten zuen abestia. Cuidado. Perrak. Kontzertuaren aurretik, kalimotxoa ala garagardoa? Kalimotxoa. Bitako aukera, garagardoa. Eta ondoren? Bilak. Musika klasikoa ala hip-hopa? Klasikoa. Hip-hopa. Hauxe izan da Laket taldeak eman diguna. Eskerrik asko biei, bai Maitane, bai Iñaki, gure gana etortzagatik. Eta segi ezazuela, Euskal Herriko plazetan jotake. Oso ondo, eskerrik asko. Eta zoi ikusentzuleok, hauxe izan da Laket taldeak eman duena, hauxe asteontako musika taldea. Hurrengo astean berriz ere hemen izango gara, beste musika talde bat ezagutu asmo. Bitartean, ondo izan.